Hutsegin genuen ia, baina sekretua barnean daukazuta, giza eskubideak zure tresna dira. Amets egiteko libre sortu gara, lor dezagun munduan berdintasuna. Krudelkeriarik ez dezala inor jasan, egiatan gu denok bat baino ez gara. Fantasia bilakatzen da egia, hauxe dartu behar den bidea, atseginagoa izan dadin mundua. Gurasorik gabe bizi diren haur asko, gizarteak ahaztu ditu zeharo. Lanean leher egin da gauta egun, babestu ditzagun.